tipiko izan txirbila. Txirbila izan tipiko, eta zelera izan txirbila. Artu bat egin handi bat, eta beste txirbila bat punta bidez. Da, bueno, punta bidez, zela. Txirbila. Eta egin izan korrue. Bai. Da, zuen korru barruke, artu da, da bota zela aldarek urrine. Da, ane gote zin bat zuen da, haide hartze bat lan, amartan doa lentzako. Boti hartze bat lan, borda, bera gazte bat zan, bare, hartu, korrundu zatu dira. Baina, korrundu eguna, egote zan, nakikia zatu zen, hain bota jaute zen un pizu. Da, gero, lau golpe gote hau zan, bat egun, da, zemat urrinia duta, korrundu. Da, gero, Paru ezen bat zan, ezen zegoen mostan dira. Da, zela urruina gota batzen, bat, bi, iru. Kontau, bai. Baina, bat ezen korru, marru usatzen botzun, zukalera. Da, nire zen dira kontari, jorri gota dira. Ezen dira dira zan, iru egon dira, mostan dira, zirean dira. Tanto. Atzen zegoen pedagogika txe. Baina, espalgo eta zazen. Aida, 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 Ahatka, bahatka, berdiko. Berdiko, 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 berdi